Kaixo kolobeka. Kaixo, Beni. Zer zaula. Hemen udara pasatzen. Bai, eta, bueno, lanek eta mila izko etortzea. Ez hiri, deitzatik, Eta, zabaltxo, nek interesa handianakak egiten duzuna, bai, gogoan eta asko eskatzen duzun elkarrezketa honen baietza. Perfecto. Nire bai, postutzen hauki ezagutzea. Alpizakoa zea. Bai. Eta eskulturaren arloan hainbat osagai landu dituzu tartean aurria. Ez? Bai, oain dela, jaio nintzen oain dela 60 urte. Eta eskulturan hasi nintzen oain dela 52 urte. Urte asko, gehiagi. Eta nolatan hasi zinen. Nik ikasketak egin dituen Hernanin. Hernanin, eta bukatu nuen maisu industriala naiz, izatez. Tornu gintzan, ajustean da. Baina ez nuen, inoiz lanik eginen, ez zitzaidan bat ere interesatzen. Bat ere. Baina etxean betikoa, ez da, egin behar duzu ikasketa batzuk, eta hori. Eta 17 urtekin, basarrera ja bueltatu ginen, Altizara. Donostin jonden bizitzen. Eta orduan hasi nintzen egiten egurra lantzen, eta Aurrezki Kutxa Probintzialen zegoen aukera bat, konkurso bat zegoela. Azaldu nintzen eta lehenengo saria irabazi. Udara hartan, 17 urtekin. Saria zan Paris. Ni Bilbora iritsi gabe eta Parisa egon nintzen. Bueno, ez dago bai. Eta baiki. Eta orduan, arezkioztik etxera bueltatu eta esan nion atxari gehiago jarraituko ikasketak. Gustatu zitzaizu hogei bide hori eta jarraitu zenun horretan. Zure lehenengo lanak nolakoak izan ziren edo zer izan ziren zuretzako. Lehenengoko lanak egurrezkoak izan ziren, beti eskultura arloan. Eta bertan, zegoen baserrian zeuden aritza, zumarra, olako egurrak, gazaina. Eta izan ziren kasu askotan buruak, erretratuak bezala. Baita dugu. Bai, lehenengoko sari erabazitzen nuenean, zen erretratu bat, gizon bat, txapela, bizarra, kolako. Eta izena izenburua, zuen gu euskaldunok. Eta geroztikan, gaur arte. Bai, urte pare bat pasata, bueno, oain esango diazu noiz, baina zer da Urbaga museoa? Bueno, oso informatuta ikusten. Bueno, Urmara museoa da proiektu bat. Bai. Importantea da artean jakitea. Artea ez dela bakarrik edozein gauza egitea, egurrak forma eman edo margotzea. Baizik, artea da beste edozein ezagutza, edozein beste arloetan bezala, fisikan edo matematikan bezala, olako jakinduri bat dela, biltzen dela. Eta horrek baditu egiteko moduak, arteak, beste arloik dituzten bezala. Eta oso garrantzizkoa dela artean transmisioa, jakinduriaren transmisioa. Orain arte hala izan du da, maisu handiak erakuste zuten, mendez, milaka urtez, eta gu gera horren ondorioa. Eta nik lagun batzuk izan ditut, batzuk oso ospetsuak, zilida bat, azkeneko 25 urtetan, eta beste batzuk oso gutxi ezagunak, Jesus Gallego bat, edo alemandarron bat lagundu didatenak. Eta beti esan didate, nik zuri ematen dizudan informazioa ez da zuretzako, da transmisio bat. Zuk beste bat eman behar diozu. Erakutsi behar dizu, nik erakutsiko. Eta horrela sortu zen Urmara. Edo da leku bat, nun saiatzen gera, dakiguna
zabaltzen eta partekatzen beste idazlari batzukin ere, bai, Oigera Bide, jende asko dago tartean, ez da. Zer ikusi dezakegu humoran? Bueno, normalan ikusi daitezke alde batetik natura, nik uste dut bera dela netzako impresionanteena, ez da. Natura bera, basoak eta bertako basoak, eta beste alde batetik artea. Eta arte horrek zer ikusia du naturarekin. Eta nik uste hori dela importanteena pixka bat, ez da. Nola bai ikastea, garai batean ikatza egite zutela basotan, txondorrak eta gauzak, eta guk erabiltzen dugula ikatza margoak egiteko. Edo berak ateratzen zutela karea, gure baserriak txoliz margotzeko, eta guk kare hori ibili zuela adibidez Miguel Angel batek Vatikanoko freskoa Kapilla Sixtina egiteko. Osea, nun daude materiala horiek eta artearekin zer ikusia duten. Galdera, hemen gustatzen zaizkigu galdera esperimentala eta kreatiboak egitea lasai. Zergatik errexakeria edo pixka bat xarupena lantzen laguntzen dutena. Eta nik galdetzen denezuz, esango zenukez natura agitea dela edo ez. Alderantziz, natura ez da artea. Artea da natura. Helburua beti da natura, eta artea da gauza txiki. Ia ezer proporzioa naturarekin konparatuta. Gugea naturaren espresio bat, eta artea da gure espresio bat. Artea importante da bizitza eta natura bera, gu ez gara ezer. Alkizan, zer esaten dute humorari buruz edo joaten dira edo? Beti bertakoak gutxina joten dira. Bai, Gaur egun gure bisitari gehienak dira Alkizatikan kanpo. Bai Bizkaitarrak edo Gipuzkoako beste lekuetatik, eta jende asko Euskal Iparretikan datorrena. Adibidez, Hendaiatikan, Burdeos, Toulouse edo ja urrutikoko jendea, alemandarrak, hori dira asko etortzen dena, eta interesa asko dutenak guk egiten ditugun proiektuetan. Nola batxe esan ezake internazionala dela proiektua. Nun jende asko hartzen du partea, nik nire emaztearekin sortu genduen, baina garrantzitzena da etortzen den jendea, munduko leku guztietatik etortzen da. Eta beraiek egiten dute proiektua. eskulturak lantzen jarraitzen duzu edo ez? Bai, noski. Eskultura izan da nire oinarria, eta erabili izan dut eskultura tresna bat bezala mundua ezagutzeko. Ni nire burua ezagutzeko eta mundua ezagutzeko. Hori da importantea eskulturarengan. Baina badago non natura hori ulertzeko une honetan hainbeste urte ondoren ari da izaten pixka bat, oztopo bat bezala natura bera ikusteko. Ari naiz erabiltzen eskultura ua ikusteko. Eta gustatuko litzaidake edo pentsatzen dut akaso etorkizunean eskulturarik ez dela izango. Nire prozeso pertsonala da, natura ikustea berarengan beste objektorik sortu gabe. Objektu asko da munduan. Zertan zentratzen zera eskultura bat egiterakoan edo? Garai batean, esatu dugu, ni jasi nintzen Franko hil ondoren, hortxe hasi nintzen eskultura egiten. Orduan, violentzia asko zegoen, Euskal Herrian asko zegoen, urte askotan jasa dugu. Eta beste artista bezala bat, eta ni ere, ari ginen lanean violentziaren ingurun. Ari ginen orduan ere aldarrikatzen askatasuna, orduan ere garai hartan batzuk bazien desagertutako batzuk, Guardia Zibila menpez, beste batzuk aldegin barra izan zuten, hemen goko konfliktoa ez da. Zer jakin behar da, ni jaiotako urtean 1949an hasi zela ez. Horretik importantea zen gero Baionako
Eta orduan, bueno, violentzia hori zegoen ere eskulturan, hasieran hasi nintzen personak eta egiten, non azaltzen zen pixkat espresionistak, eta beste sari bat irabazi zuena, ja banituen 24 urte, orduan zegoen, orduan ere zen preso bat. Persona bat lotuta, tapatuta ahoak eta eskuak lotuta, bere tamaina naturalean. Eta orduan nik erabili nuen Arestiren poema bat, holako zabat izenburu bezala. Gero iruditu zitzaidan garratze gilazala, gogor gilazala pertsonak eta egiten, hola saltzea, eta hasi nintzen zaldiak egiten. Eta zaldiak ere kontestu berdinean. Ari zien ez zaldiaren gatikan, zaldia pertsona bezala. Ari zien denuntzi bat egiten salatzen egoera bat. Eta horra evoluzionatzen juntzan, eta azkeneko 20 urtetan hasi nintzen ja beste modu batean, zere gizartere aldatzen ari zen, eta hasi nintzen mundu simbolikoa. Nik gaur egun egiten dituan gauzak, zer ikusia du munduko gauza guztiekin. Erabiltzen dut adibidez kurpila. Eta kurpila horiek dire, adibidez, Indian, dire simbolismoan, gauzak ez dute zasierarik, ez duke erarik. Urtaro pasatzen dira, gure bizitzat danak zikloak, ez da? Adibidez, holako gauza simboliko asko daude. Eta ibilitzen ditut, 13 bat edo gauza simbolikoak, nun mundu guztian esanahia berdina dute. Orduan erreza da, orienteko norbait etortzea eta gustatzen zaio zen ulertzen hasten da ni esatakoa. Eta nitaz ez dut ila ez egiten, ze naiz oso interesantea da lana edo elkarrizketa zurekin bezala. Esate baterako txaugonuko bilguna badakazu eskultura bat jarrita, Bai, txaurrondan egin genduen, ila da azkenetako eskulturak egiten dituna, nun animali bat, zaldi bat eta dago tartean. Eta, bueno, bai, da handienetako bat. Gero ja hori bukatu, eta handikan gutxira Alemaniara joan nintzen, eta egon nintzen beste 5 urte. Orduan Alemanian erabat aldatu zuen ere burua eta ikusteko mundua. Bueno, bakallo, mira, etortzea bat. Zuri honi? Bidaleko liego, musu haundi bat, guba ikusleen. Ikusleen, Agur! Agur!